Kaixo nere super txiki eta super familiak. Zer modu zaudete Itziar Aldezabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Gaurkoan gauza oso interesgarri bat kontatuko dizuet. Esan bezalanik askotan esaten dizuet sinismenen bidez sortu egiten degula gure errealitatea. Hobeto ulertzeko hau txiki, esango dizut, imaginatu kanal pila bat ditugula buruan, ezta? Eta zuk nahi duzun bakar hori piztu behar duzu. Eta beste kanalak kendu. Bizitzan dia aukerak dia, partikulak dia, uin ezberdinak daude, bale? Eta orduan guk realitate bat finkatzen dugunean buruan, hori da azkenean sortuko duguna. Beraz, aukeratu osongi eta fede oso eduki hori egin dezakezula eta horretara joan beti. Piztu zure kanala.